Ongi etorri, Garikoitz Elizalde eta Enar Etxeberria. Hemen jasangarritasunaz hitz egingo dugu. Erpin eta ertz asko dituen gai bat da, gaur elikaduraz. Ze iruditzen zaizue elikadurari kosk egiten badiogu, gainera jakinda zugari bazarela Ondalan Kop enpresako edo kooperatibako partaidea, kontsumo talde bateko partaidea, ezta? Bai, sukaldaria, eta beste gauza asko bere barnean ere bai, azkenean, baina sukaldaria. Oso ongi eta Enar gainerazu nutrizionista eta dietista zaitugu, ezta? Bai, hori da, eta oso gustoko dudat gai hau, hasi que... Hau geltokia da, eta geltoki bat izaten da, ibilbide batean iristen garen toki bat, baino abiatzen garen tokia ere izaten da. Geldiune bat ematen da geltokian, eta horrek aukera ematen du elkarrizketarako, solasaldirako eta gogoetarako. Hori da hemen egiten duguna, gogoeta egingo dugu, eta esan dugun bezala, elikadurari buruz egingo dugu gogoeta. Guri gogoeta gustatzen zaizkigu ariketa eta adibide zehatzei begira egitea, eta Ondalan hori daukagu. Adibide bat, egitasmo bat, elikaduratik abiatuta, gauza asko eskaintzen dituena. Ez dugu asko aurreratuko gari, ze zuk Enar ez dakit jakingo duzu, baino garirekin egon ginen, joan ginen beraien txokoa ezagutzera zerbait kontatu zigun, bideotxo bat ekarri dut, bideoa ikusi, Enar, eta gari, eta aber, zer okurritzen zaigun horren ondoren. Ongi iruditzen zaizue? Ados, bai. Ados. Eskaria egiteko aukera, hasten da, ostirala goizeko 10:00. Beti ostiraletan, kargatzen da menu berri bat. Menu berri hori egoten da hurrengo asteko ostegunera arte, 12:00 arte, zintzilik eta jendeak bere bazkidetzaren bidez, bere izena eta bere kontraseñaren bidez egiten du eskaria. Bada 30 euroko minimo bat, izaten dira normalki segun zer den, barazkik eta merkeago, baina arraina eta haragi bada, zan daitezke edo 4 edo 6, hortikan. Orduan, izten da eskaria ostegunean, eta hartzen dugu eskari kompleto hori guk egiteko gure erosketak egiteko eskari kompleto hori. Hori egiten da, hurrengo astean, hasten dugu eskari hori egiten, eta ostiralean, hurrengo asteko ostiralean goizeko 10:00 daukate bere puntuan jasotzeko prest. Tira, kontzeptu asko ateratzen dira hasieratik, zuen egitasmoak pentsa, zer esan duzun, kontsumo aldatzeko beharra eta aukera, nolabait ere ez, tokian tokiko produktuak, ekologikoak, azken finean baita ere hiria eta baserriaren arteko lotura hori egiteko saiakera. Zer da Ondalan kooperatiba? Catering bat, janari azkarra prestatzeko egitasmo bat, nola definituko zenuke? Flan asko egin ditu, Ondalan Kope, baino kooperatiba bat da, eta da kontsumo talde bat, bere osotasunean, egiten du janaria prestatuta, eta janaria azkenean prestatuta egin dezake, bere egunerokoa da ontziak egiten ditugu, eta sasoiko produktuekin, gertuko produktuekin, ekologikoak alde neurrian. Baina gero ere, azkenean, badira milaka ertz Ondalanen esku ere utzialdirenak egin dira lan gehiago, cateringak egin izan dira, ez dakit, ateratzen genuen furgoneta bat, hamburguesa ekologiko eta bertakoekin ere bai, kontzertutarako edo. Azkenean, da konsumo talde bat, egunerokoan aste-aste egiten duguna, 10 plater eskaini, eta jendeak aukeratzen ditu behar dituenak, aste osorako jateko. Baina azkenean da, elikaduran eta janarian inziditzea eta aukera ematea gizarteari era jasangarri batez konsumitzeko. Esan dudan bezala hori konsumitzeko janariari dagokionez, konsumoa da osotasun zabal bat, ez?
Osotasun zabal horretan badago nolabait ere, bueno, kontsumitzen ditugunean elikagaiak, askotan nutrizioa, dietak hartzen duen tokia, ez? Enar, egunerokotasunean zer den osasuntsua, nola antolatu behar den dieta hori, nola egin behar duen. Gero eta eskaera handiagoa dago, edo beharra handiagoa sentitzen da norberaren elikadura sistema hori aldatzeko zuengana, behar hori iristen da, detektatzen duzue? Bai, geroz eta, ikusi dugu nola pertsonek geroz eta gehiago nahi duten kontsumo hori osasuntsua izatea, ez haien egunerokotasunean osasuntsu jan, bazkaldu, berdin zait, jatorduak osasuntsu egin. Eta nik uste proiektu hau oso polita dela honen inguruan aritzeko, ez? Ze azkenean, haiek ezakiten informazio guzti hori guregan datozenak informazio horren bila, haien lanari esker ez dukete pentsatu behar. Jango lukete osasuntsua den eta jasangarritasun zen arduratsua den produktu bat, eta horrekin aurrera egingo lukete. Hor kontzeptu batzuk atera dira, zuek sartu, gogoetan nahi duzuen bezala, esan dugun bezala tokikoak eta agroekologikoak edo ekologikoak diren produktuak. Bat izango litzateke zergatik apostu hori, eta noski nutrizionista eta dietista bezala gure beharrei hobe erantzuten dioten bi elemento horiek konbentzionalek baino. Pixkat zergatik egiten duzu apostu hori eta ze onurak edukiko lituzken. Azkenean badu beste puntu bat ere, irakaspen puntu bat, eta beti ongi egin izan den gauza bat, orain urte gutxitan galdu izan dela dena, eta hau dator, pixka bat ere berreskuratzera ohitura onak, eta monaren eta aitonen aintzinako janariak berreskuratzen, eta gertukoak, eta sasoikoak, eta hola. Bai, nik uste aipatu duena Aitona Amonen bazkari, afari, jatordu horiek berreskuratzeko apostu hau oso interesgarria dela, azkenean haiek oso modu osasuntsu batean jaten zuten, ez zeukaten industrializatua dagoen gaur egungo janari hau. Orduan beti baratzetik edo haiek ekoiztutako janaritik tiratzen zuten. Hori nire ustez dela atalik osasuntsuena, eta hori berreskuratzea oso interesgarria da. Kao, nola begiratuko liokete gure Aitona Amonek horrelako proiektu bati? Hola pixka zirikaitzaile jarriko naiz, ez? Ze ari dira gaur egungo jende hauek beste leku batean janak prestatu, gainera ekologikoa den kontzeptu hori, ze beraientzako konbentzionala ekologikoa zen, nola uste duzu begiratuko lioketela? Ia gainera, etortzen dela janaria ontzi batetan, eta plastikoa ematen duela, baino ez dela ere, ez? Nik uste eztabaida polita izango genukela, eta argudia baitugula kontra egiteko edo alde egiteko, baino erraz helduko ginateke ziur puntu komun batetara, azkar. Biak egiten dugu berdinaren alde, azkenean, eta igual ez da industria handiak edo egiten dituen estimulo horiek jartzen ditugula, baina era txiki batetan egiten dugu ahalegina, ez? Gertutasun horretik lan egiten eta eskaintzen behar dutena. Bai, nik uste igual hasieran kostatuko litzaiek, ez? Ze Aitona Amonek goiz osoa ematen zuten bazkaria prestatzen, eta ez dute ulertzen... Amone gehiago, onartu dezagun hori ere. Bai, Amonek gehiago egiten zutela, baina goiz osoa ematen zuten prestatzen, ez? Eta orduan gaur egun ez dukete ulertuko zertarako hartu beharko zenuke taper bat. Baina, nik uste baita ere hori espresa izan dela, hori, eman duten, haiek erabili ez duten material bat, baina ikusi dutela, ez, edo ulertu dutela denbora aurrezteko balio izan duela, kasu honetan iritsiko litzateke ulertzera nik uste, denbora aurreztea izango dela. Enar nola esplikatuko zenieke, berai konbentzitzeko, hau egitasmo interesgarri bat dela. Badela haiek egiten zuten berdina egin ahal izateko, erabiliko dugun estrategia batez, baino gure lan aurrera eramaten, etxeko gauzak aurrera egiten eta denbora izaten gure nahi ditugun gauzak egiteko.
azkenean hori delako aldatu dela, ezta? Aldatu dena da, gure aitonamonek bizi zuten errealitatea, bizimodua, ogibidea, lana, momentu hontan ez da garai haietan bezala. Eta dauzkagun denborak, kudeatzeko eta jakintzak, kultura aldatu direlako, ez? Bai, hori da. Bai. Era bat, Eske ze pentsatuko luke, ez? Ze berarentzako normala zena ematea 3 ordu baskaria prestatzen, ez? Egunero hartuko zuten eguneko 3 ordu eta orain ez zu persona bateri eman behar duela 3 ordu baskaria prestatzen. Nik jada ez dut egiten. Aspaldian zaki bestera bateko, beste azkartasun baten bizi gara, ez, azkenean. Eta, pues bueno, honek gutxienez eskaintzen ditut txitxirio batzu daudela gozita 3 ordu. Baina gozten ditugu txitxirio mordo bat. Piskatxoa gehiago ezagutuko dugu zuen egitasmoa, ze ez ginen lehen ikusitako klip horretan bakarrik gelditu, beste batzuk ere baditugu, eta aurrera egiteko nire ustez interesgarria dena ondalankop gehiago ezagutzea. Guk egiten dugu bati bat barazkiak, sasoikoak eta bertakoak, klaro. Gero, lekal ere asko. Arraina eta haragi gutxi, saiatzen gara gutxien, naiz eta bai badiren aukerak. Eta indarra egiten da barazki eta lekaletan batez ere, eta zerealetan. Egiten dugu apostu, jendeak konsumitzeko gauza produktu hau, etengabean, egitea apostu jateagatik hau beti. Ze azkenean, ez dugu ikusten gauza selektibo bat bezala, ikusten dugu apostu bat bezala ere bai, eta zertarako balio du hartzea lujo bezala edo ezakit nola esan, baina esatea, bete telepizza hartu behar dut ondalanen gaur. Atal honetan pixka bat hobe ulertzen da nire ustez kontsumo talde izaera hori. Nik kontsumo taldeak orain arte ikusten nituenez edo kokatzen nituen ekoizleak eta bezeroak batzen zituen eremu edo proiektu horretan, ez? Alegia lehen gaiak hartu eta gero bezeroak sukaldatu edo kozinatu egin behar du eta prestatu egin behar du. Hemen ja prestatuta dago, beste pauso badago, baina jarraitzen dugu zuzenean ekoizleekin eta zuzenean bezeroekin lotura bat egiten da, baina harreman zuzenaren elementu hori mantentzen saiatzen zaret, ezta? Bai, hori da daukan indarra, ere bai, eta beti saiatzen gara bertako zirekin ekoizleekin lan egiten, eta ekoizle horiek badituzte beste konsumo talde batzuk, eta gu gara gauza bera azkenean, baina gu jartzen dugu erdian sukalde lan hori eta ontziratze lan hori, konsumo taldeko borraja hori, jateko ja sukaldatuta, edo borraja edo dena delakoa, baina bai. Enar, hitz egin digu barazki asko sartzen direla bereziki, gainera kontzeptu interesgarria jartzen du, merkeagoa da. Esan nahi dut, aksesibleagoa egiten du dieta batek, barazkiz osatua izateak, ez? Merkeagoa delako, eta beraz, leku gehiagotara iritsi gaitezkelako. Beraz, barazki asko, eta gero, haragi gutxi, eta arrain gutxi. Ez du esaten, ez dagoenik arrairik, eta haragirik. Uste duzu oreka interesgarria dela nutrizio eta, behar hoiei begira horrelako eskaintza, horrela planteatzea? Bai, zen ikuste baitere gaur egun barazki kontsumo hori asko murriztu dela, ez? Azkenean ez garbitzagatik edo pertsona bakarra izateagatik ez da hainbesteko kontsumo egiten. Eta azkenean beti hartzen duguna da edo oilaskoa, edo haragia, berentzait, arraina, noiz behinka, baino lakoak. Orduan ikuste buelta ematea eta bazkari hauen kontsuma altuago izatea interesgarria dela. Eta gainera, hitz egiten ari ginen, azkenean ere bazkidetza batek konpromiso batek hartzen duela, ez? Osea, nolabaiteko fidelitate bat eta lotura bat, harreman egituratu bat ematen da bezeroa eta ekoizlearen artean. Gertu egiten duzu harreman hori, osea, ezagutzen dituzue zuen bezeroak zuk eta zuek, eta hor nolabaiteko sinesgarritasun bat mantentzen da.
Bai, beti ere saiatzen gara, bueno, saiatzen gara beti egiten dugu norbait berria datorrenean edo beti harrera izaten da presentziala, ikusi dezaten ez garela ere holako telefono soil bat edo dei huts bat, eta pixka proiektua azaldu, gero ere prozedentziak edo etortzen direna, nondik etortzen diren elikagaiak eta hori beti pasatzen dugu ere bai, informazio hori daukat eskura, ekoizleekin beti ere gaude saiatzen, azaleratzen bere lana eta beraien nortzu diren ezagutarazteko kanal internoetan batez ere, baina Instagram eta gauza horietan saiatzen gara ere, ez gara oso fin ere, baina bai saiatzen gara, ezagutzea, ze balore daukan, ze lana egiten duten, zakit, beraiek bere herriarekiko eta hirian bizi direnekiko ere bai, zakit, behiak egiten dituena, egiten du lan bat, egiten duen lana bakarrik, berarentzako bakarrik ez, dela ere bestentzako ere bai, ez, eta hori balorean jartzen saiatzen gara. Hor, niri okurritzen zait elemento bat, pixkat, kasi kontraesankor gertatzen zaiguna askotan, jasangarritasunean kokatzen garenean eta elikaduraz ari garenean. Guk eskatzen dioguna jendeari, pentsatu zazu, kritikoa izan, begiratu zazu etiketatuan zer jartzen duen, ariketa konprometitu bat eskatzen diogu, zailtasun bat eskatzen diogu jendeari bere elikaduraz arduratzeko orduan, ez? Eta industriek justo kontrakoa egiten du. Etzazu pentsatu, lasai, nik esango dizut, nik preokupazioiek kenduko dizkizut, eta karo, oso zaila da, guk ere errestasunak jartzen ez baditugu, bezeroengan eragin masibo bat eukitzeko. Hau izan daiteke modu bat, eskaintza ere erreisteko eta esateko osasuntsua izango da, bertakoa izango da, gertukoa izango da, konprometitua izango da, baino lasai, prestatuko dizugu. Bai, nik uste haiek sortzen dutela konfiantza hori, ez? Azkenean zu baldin bazoaz zer erostera, gehiagizko informazioa daukagu, eta produktu guztien inguruko informazioa guztia ulertzea oso zaila da. Orduan, haiek sortzen duten konfiantzarekin eragiten dute hori, bezeroa edo kontsumituko duen pertsonak, haiengan jartzea konfiantza osoa, haien kooperatiban eta ingurukoetan jartzea konfiantza osoa, eta horri eskerrez, ez pentsaraztea. Ja, egia da egiten diogula errestu ere, ez, eta espentsatu ere, ez, eta esuk aldatu, eta igual ari gara monstruak sortzen ere, bai, alde batetik, ez, dena errastu eta... Eta ez da kontrakoa izango, Gari. Ez da izango... saiatzen gara, ez da izango, aber ulertzen didazun, nire ikuspegitik esango dut bustiko naiz. Azken finean, gizarte honetan, elikadurarekiko kulturan deslotura daukan generazio bat baino gehiago badago, eta ez da ariketa hauen bitartez aukera berrengantzatzeko jende hori produktuarekin, zaporeen bitartez, sukaldeak eskaintzen digun aukera ezberdinen bitartez, alegia aurreko pauso bat esateko, ze goxoak diren barazkiak, ze goxoak diren horrela prestatuak, ez dakit, kultura gastronomiko bat berreskuratu, azken finean, gero hori barneratuz, hori bilatu, norberak eginez, norberak ikasiz, balio lezake hortarako, diote. Bai, ez gara baizik eta aukera bat eta gerturatzen dugu hori bermatuta dagoela eta horrela konsumitu daitekeela. Baina, gure apostua berez da, jendea hori ongi jatea, balore ematea produktuari eta ez dugu diskutituko inorekin bere barazkia sortzen baditu edo bere aberea zintzen badituta jaten baditu edo. Hori da egin behar dena, azkenean guk aurrera ematen dugun zea da, horretan gaude, animatzen. Nik uste azkenean haiek, igual batzuk espentsatzen kontsumikituko dituzte, baina beste batzuk baitere jakitearren ez, ezagutzearren eta hori bakoitzaren arabera sartuko dira gehiago edo ez, barazki horietan edo barazki horien ezagupenean.
Bueno, eta garbi dago eskaera bat badagoela. Sistema batean bizi garelako eta azken finean erroko eta egituralak diren arazo batzuk ditugulako. Gure eguneroko bizitzari aurre egiteko zenbat denbora daukagu sukaldean sartu eta horrek behar duen denbora hartzeko, ez? Eta errealitate horri erantzun eta erraestea gainera modu osasuntsu batean, gainera inguruko zaintza bat eginez, gure paisaia, gure baliabide naturalak zainduz, gure herriak elikatuz, garbi dago eskaintza hori beharrezkoa dela. Eta badagola eskari bat eta behar bat ere detektatu duzu behar hori zuek. Bai. Hala ere, ez dugu industria handiak dituen baliabide eta hortara gatozonea ere ezagutarazteko, proiektua, eta jendeari helarazteko dagoela aukera. Baina, bai, da... Jolin, egin behar den gauza bada eta erraz dute horrela egitea. Eta azken finean elikadura osasuntsu bat eskaini nahi diozu, jendeari eta hori 3. bideoan oso ongi azaltzen diguzu, zer iruditzen zaizu, ikusten badugu. Gurea hasi zen, ikusten genuen bazirela aukerak konsumoa bestera batez egiteko, eta bai janaria izan zen gure hasierako apostua, nahiz eta egiten genuen apostua bere osotasunean, konsumoen osotasunean. Aletxoa jarri genuen janarian zen egunero egiten duzun gauza bat, eta tokiko eta ekologikoa egitearena izan zen porque arduratsua da eta egiten dugu bertako ekoizleekin lan, harremana sustatzen dira beraiekin, eta azkenean gehiengoa dago hirietan, konsumoaren gehiengoa, kooperatibaen konsumo gehiengoa dago hirietan, baina beti elikatzen da herrietan dauden ekoizle horiengatik. Garbi dago azkenean honek borobiltzen duena zuen apostua, azkenean eguneroko elikaduran eragiteko proiektu bat dela, eguneroko otorduetan eragiteko, eta beraz menuak ere hola pentsatzen dituzue, ez puntualki erantzun bat emateko, baizik eta, eguneroko beharrei erantzuteko, ez da? Horixe, gurea da konsumo konstante bat mantzentzeko ideiarekin. Hortako egiten dugu menuak sortuta beti ere plater berria, dugu plater sorta ikaragarrizko bat. Urte hauetan sortu dugun base pilo batekin, baina bai da jendearentzat izateko bai ez nekatzeko jaten beti berdina, baina bai jateko bertako produktu eta osasuntsu hauek konstanteki azkenean. Bestela ere, da hori, igual ez dut ongi azaldu, baina ez da lujo bat edo ez da kapritxo bat momentuari erantzungo diona, baizik eta aukera egunerokoan egingo dudan aukera bat. Elikaduran eragiteko, hitz egiten da barazkietaz berriro ere, zekaleak, lekaleak, arraina, haragia, enar nola izango litzateke eguneroko horrelako dieta edo horrelako, pauta. Egia da gure eguneroko dieta bat egon barko litzatekela barazki ez gehien bat sortua, ez? Eta gero zuen aktibitatearen arabera kontsumitu barko genuke zekale gehiago edo gutxiago. Bai, haragia, arraina, arrautzak, badira garrantzitsuak, baino ez iguala inbeste. Bizial gara hauek kontsumitu gabe, noski baietz. Guztia kontsumitu gabe, baita ere. Baina beti ere, baldin badaukagu gure eguneroko dieta egokia izan ez gero. Hor, ekoizle naizen neurrian eta hartzaia naizen neurrian, esnekiak, haragia, nik bai uste dut gutxitu egin behar dela, bai haragi eta produktu hauen kontsumoa, baino gutxitzearekin batera erabiltzen dugun hori kalitatezkoa eta gertukoa izatea. Guk adibidez, askotan esaten dugu, haragia egunero jan behar balin bada, haragi horren prezioa oso bajua izan behar da. Eta ez da sekula ordainduko haragi horrek daukan kostoa. Gutxiago sartzen balin badugu, hobe ordainduko dugu, eta eragin gutxiago edukiko du kalterako ordaintzen duen horren dietan. Ez? Eta gainera ekoizleei
prezio egokiagoan ordainduko zaigu horrekiko egiten dugun lana. Ni bustitzen nahi zentzu horretan eta garbi daukat elikadura osasuntsu batek ez duela bakarrik norbera elikatu behar, baizik eta gizartearen behar eta inguruneak elikatu behar ditu. Gure ekosistema, gure paisaia, gure herriak elikatu behar ditu, gure kultura, gure nortasuna, eta neurri horretan produktu bakoitzak bere tokia dauka. Bino behar duen neurria neuki behar du. Bestela neurri hori puskatzen bada, oreka hori puskatzen baldin bada, ez bakarrik osasunari, norberaren osasunari, baizik eta herriaren osasunari eragiten dio. Horrelako proiektuek, horrelako egitasmoek gainera aukera ona ematen digu ekoizle hori baloratuak izan behar garen bezala. Egiten dugun esfortzu horren atzean zaintza bat dagolako. Gure animali, gure lurraren zaintza, baino baita ere elikatu nahi dugun gizarte horren zaintza. Eta egia ba gaur egun kontsumitzen diren produktu gehienak kanpotik eta industrialak direla. Eta hoiek direla benetan guri lekua kentzen digutena, ez? Orduan, nik bai behintzat nire iritziz esan dezakedana da horrelako proiektuak oso importanteak direla. Eta betetzen dutuela ez bakarrik kontsumo behar bat, baizik eta, nekazari eta abeltzainon behar bat. Beraz, ikuspegi horretatik ez dauka zalantzarik. Bukatzeko, nik uste dut hola galdera bat egingo nizuekela. Hemen nik ikusten dut nola baiteko harreman interesgarri bat, sinergia interesgarri bat, ez? Nutrizioa, sukaldaria, ekoizlea, honek ze beste pauso sort lezake. Oli, lehenbizikoz ezagutzea, ez? Hemendik eta aurrera dena ekarpena, ba. Bai, azkenean guztia badago relazionatu, ez? Haiek esan duten moduan, haiek kooperatiba bat dira, baina lan egiten dute beste lekuko edo beste pertsona askorekin. Orduan gure kasuan berdina gerta daiteke. Baina nik ere ekoizle izan naiteke, esan nahi dut, biak batuta. Ados, ni ere bezeroa banaiz, ekoizlea ere, eta nutrizionista gizakiekin ez, baina adibidez ardien nutrizionista banaiz. Haien razioa ere prestatu beharra daukat. Bai, mila esker etortzeagatik, geltoki honetan gelditzeagatik, solasaldi polita izan da, eta, esan dut ez, geltoki batera iristen garela, eta bertatik abiatzen garela, geldiune bat dela, geldiune horrek gaurkoan hau eman du, baino abiatzera goaz. Eta seguraski gai gehiago ekarriko ditugula honutza, gaur zuen gogoetekin gelditzen gara. Mila esker. Mila esker zuei.